joan denoi, atzaleko zeintan aztegoa zan, erritiro jaialdi hau, beraz, hasiera bago jau. Jaialdi hau aurrean bateko, dauzkagu lau kirolari, alde batetik bi usurbildar, bi anai, Aritz eta Jon Esnal, txalo beroak bi hauentzeko, aizkoa dinitikoia, eta bestalde, harrena zontzen etorri zaizkio, hori jodikan, eta hortza ikatik. Alde batetik, Udane Ostolaz da, eta bestaldetik, Gorka Etxeberria. Eta hiru! Oite! Bat! Oite! Ja! Gracias.
Jesús. Dios, David, David, David.